ingeniari edo arkitekto zeik hasi pentsatzen zalantzen menpeko autua egin nuen postari zartzeko ta atera zitzaidan guztia perfecto horna biegunero atari zartari postontziak betetzen posita kantari. Amodio gutunak zenbatera bilpen izunak ez du gauza bera eragiten postalekin malkoak kanporaino irten etxetan sartzen ditut 11 sentipen naiz interneta izan nik aurkako arma indartsuagoa da gutun baten xarma horna bilegunero atari zatari postontziak betetzen posita kantari. Nere motorian auzotik auzora sentipenak zartuaz postontzi zulora azkar pasatu izait laneko denbora inor biziote da ni bezain gustora biegunero atari zartari postontziak betetzen posita kantari horna biegunero atari zartari postontziak betetzen posita kantari la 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 posita kantari. Postontziak betetzen, posika kantari.